Erabili eta bota filosofiarekin bat egiten du gure gizarteak, produzitu, kontsumitu eta bota, baina jakin badakigu hori arazo larria dela gure planetarentzat. Gaur Debagoiena eraldatzen saioan ekonomia eredu linealaren alternatiba hitz egingo dugu, ekonomia zirkularra alegia. Bueno, Idoia Urain ikerlarixakin, zehazki ekonomia zirkularra ikertzen ari dan doktore gaiakin geratu gara gaur hemen. Idoia, zer da ekonomia zirkularra? Ekonomia zirkularra ekoizpen eta kontsumo abstraktuko negozio eredua da eta naturan inspiratuta dago, ez? Hiru oinarri edo hiru printzipio garrantzitsu ditu eta hiru printzipio horrek landuz, ba, ekonomia linear batetik gaur egun erabiltzen dugunetik pasa eta ekonomia zirkular batera egiteko pausua edo izango litzatekena. Zeintzuk dira hiru ildo horrek? Material eta energia fosiletatik berriztagarrietara pasatzea, material eta baliabideen erabilera handitzea ingurumenan inpaktua murrizteko eta hondakinak murriztu ahal izateko baita. Eta horrek ez dauka zer ikusirik gaur egun ezagutzen dugun ekonomia ereduekin? Ez dauka ezer ikusirik. Gaur egun ohitutagaz, produktu bat erostera goiazen enean eta bere funtzionaltasuna bukatutzat emuten dugunean, zaborretara edo hondakinetara botatzea. Eta ekonomia zirkularraren helburuetariko bat da, produktu horrei beste bizitza bat ematea, beste erabilpen bat ematea, bere bizi iraupena luzatu ahal izateko. Bueno, eta hori lortzeko aldaketak fokuak nun jarri dira, nun jartzen duzu zuek? Eskola Politeknikotik esaten duguna da, bai pertsonak, bai erakundeak eta bai negozio, enpresen negozioak aldatu behar direla, ez? Bertan Eskola Politeknikoan 2000 urtetik gabiz kodiseinua lantzen eta ingurumen ingenieritza arlotan sartzen, eta oindala 3 urte ekonomia zirkularra entzuten hasi zen momentuan konturatu ginen indarrez zetorren aspektu edo parte bat zala. Eta orduan hasi gara oin ekonomia zirkularreko talde konkretu bat sortu da eta hortan lanean. Adibidez, Circular Trans proiektua garatzen gabiz orain dela 3 urtetik eta proiektua udatza enpresek beraien valorazio bat egitea ikusteko zelan lanean ari diren edo ez ekonomia zirkular hortan, ez? Eta proiektua aurrera eramateko Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntza daukagu atzetik. Kontzientzia hori badago enpresetan eta norbanakoetan ikusten da? Enpresetan batzuk bai eta ez. Batzuk lan egiten dute ekonomia zirkularreko aspektu batzuetan, baina beraiek ez dira kontziente ekonomia zirkular bat dela. Orduan, guk lagundu nahi diegu, ez? Kontzientzia hori hartzen. Eta gero pertsonalki, pertsonak gu bezala ez daukagu kontzientziarik, ez? Nik uste dut norberaganako aldaketa bat ondiokan egin beharra dagoela eta lanketa handi bat behar da horretan. Nazioarteko zientzialarien taldeak azaldu du mundua 99% dela zirkularra bakarrik. Horrek esan nahi du urtean 100 bilioi tona baliabide baino gehiago kontsumitzen direla eta tona horien 8,6% soilik birziklatzen edo berrerabiltzen dela. Beste modu batera esan da, gure baliabideen kontsumoa sostengatzeko 1,75 lur planeta beharko genituzke eta ona etorrita 2,6 erkidego. Mundu mailako datuek erakusten dozkuenez, oso kezkagarriak dira, ez? Gure hondakinak zela nora doiazen eta ze gutxi birziklatzen dira eta berrizten dira. Bai, adibidez, datu kurioso bezala, ez? Earth Overshot Day plataformak eskaintzen dau urtean kontsumitutako datuak. Eta kontuan eukin da, 2020an, pandemia mundial baten barruan egon garela, ikusten da lurrak birsortu aldauena, baino gehiago kontsumitu dugula. Eta horrek ez pentsatzeko aukera emoten dau. Eta hemen bebai, ez? Askotan fokua kanpoan jartzen dugu, baina etxean be egoera ez da bat ere ona. Ez, egia da guk norberak be etxean kontuan eukin behar ditugula gauzak, ez? Oso itxutagaz gizartearen ohitura bezala, produktu berri bat hartzen dugun edo erosten dugun momentuan eta erabiltzari eusten diogun momentuan, hondakinetara botatzen dugula. Eta kontzientziatu behar gara, ero beste
balio bat emuten edo beste erabilera bat. Eta horren adibide politz bat, ez, da paleen asuntua orain oso modan dagoena, ez? Paleak kajake pilatzeko balio dabie, baina orain ba, beste erabilera bat ematen ari gara, ez? Kasu honetan, ba, sofak egiteko, ero bueno, ba, etxeko altzari bezala. Eta hor adibidez, ba, gutxinaka eta gu kontziente izan gabe egiten gabiltzan pausuak dira. Ekonomia zirkularra ari gara gaur eta horren adibide praktikoak ikusteko Ternuara etorri gara eta Edurekin egin dugu hitzordua. Eixo, Edu. Eixo. Eskerrik asko lan gure gonbidapena onartziarren. Plazer bat. Kontau, zer dakagu hemen mai gainean? Ba, hemen dakagu hondakin desberdinak eta honek hondakinak ba, berrikuntza prozeso baten bitartez lehengaia, osea, kalitatezko lehengaia bihurtzen dugu. Gero gure produktuetan erabiltzeko. Lumak, artilia, arrantzarako erabiltzen diran sariak, plastikozko botilak, intxaurrak eta kafe posuak, hondakinak. Hori da, hori da. Eta dan adibidez gure territorioan edo gure inguruan jasotako hondakinak. Hemen Euskal Herrian. Euskal Herrian, bai. Bakoitza saltzerik bai, nondik datorren? Bai, ba, adibidez gure lehengoko proiektua izan zen sareana eta sareak egin genuen arrantzako zuzendaritzarekin egin genuen proiektu bat, batu genuen arrantzaleak eta Gipuzkoako kofradiak eta hola, eta jaso genituen 12 tona sare Bermeo, Hondarribi eta Getaritik. Eta hori biziklatuaz egin genuen ari bat eta gero ari horrekin egin genuen prendak. Adibidez, intxaurrak be, hemengo sagardotegietatik jasotakoa dira. Hori da, jakin genuen posible zala hondakinak, nekazaritzan ziren erabiltzen hondakinak erabiliaz tinte organiko bat egitea, eta proposatu genien Gipuzkoako sagardotegi elkarteari proiektu bat egiteko. Jarri genuen konko batzuk lau sagardotegietan, jaso genituen ia 600 kilo intxaurre koskol eta horrekin tinte bat egin genuen. Eta adibidez, beste adibide bat jartzearen, plastikoa hemengo itsasuetan dagozen plastikoak hondakin horrek jasotzen dituzue eta berriz erabili. Hori da. Plastikoa erabiltzen dugu bi modutan, ez? Bata izaten da kontenedore horitik etortzen dana eta bastante garbia da ona eta beste bat itsasotik ateratzen dana. Kasu honetan proiektu bat zegoen Euskal Herrian Astik eta Gipuzkoako Foru Handiak lideratuz eta euren helburua izan bi arrantza barku jarri Gipuzkoan eta beste bi iparraldean hondakina jasoteko eta helburua izan 100 tona jasotea 3 urtetan. Baina ez aukaten pentsatuta zer egin horreaz eta gu sartu ginen proiektuan eta horrekin lortu genuen tejidoak egitea. Batzuk hartu dabe kontzientzia hori eta geroz eta gehiago dira eta beste batzuk ba ondiok ez zein da hor erronka, nun dago giltza? Ba, Eskola Politeknikotik daukagun erronka garrantzitsuenetakoa da gehien bat enpresa industrialetara bideratuta, ez? Azkenean guk beraiekin lanean ari gara eta gure helburua Circular Trans proiektu barruan izango litzateke Gipuzkoako enpresa guztiek ba, gure plataforma ezagutu eta erabiltzea, ez? Guk laguntza ematen diegu horretarako eta hortaz aparte ekonomia zirkularreko talde barruan ere beste erraminta batzuk garatzen ari gara, ba, Net Circular, Remanex eta hauek, ez? Orduan horrek be ezagutarazteko ba, gure helburua Eskola Politekniko barrutik hori izango litzateke. Gero legedia be aldatu da, ez? Oin Europa mailan ari dira ekonomia zirkularren inguruko lege berri batzuk urtetzen eta egoera apur bat aldatzen. Bai, Europatik legea aldatzen ari da eta adibidez gaur egun Green Deal edo Pakto Berde hori martxan dago, ez? Horren helburua zein da, ba, enpresa industrialak beraien legeak aldatu eta ekonomia zirkularrago bat lortzeko ideia edo bide hori zabaltzen hastea, ez? Azkenean denok dakigu lege bat bete behar dugunean bertan hasten garela gure lanketa hori, ez? Da, ba honek lagunduko dau enpresa industrialen barruan lanketa hori hasten beintzat.
Adibidez, ez dakite badakizun zehazki lege horrek ze eratakoak diran, zer eskatzen da ben edo? Eskatzen da ben izaten da, ba, rekurtso baliabideak optimizatu, produktu zerbitzuaren biziraupena luzatu, ba, gauza txiki horiek ez, hasieran kontuan izaten ez ditugunak, etorkizun baterako kontuan izatea. Bueno, Edu, eta hor behian ikusi ditugun erropa danekin, edo beto esan da horren ekoizpen prozesuakin mundu mailako sarixak irabazi dozu ez? Bai, ja, badaitugu ja bost seizari, eta danak izan direz nola egin ditugun gauzak ez. Hasi ginen txaketa biziklatu bateaz, luma biziklatu bat erabiliaz, bigarren txaketa izan zen ekonomia zirkulako eredu bat dezela, dana monomaterialak erabiliaz txaketa baten genuen, gero itxasotik atatako itxasotik zarearekin egindako praka bat, gero zarearekin egindako eskiko, mendiko eskiko buzo bat, eta aurten irebazi ditu beste bi, bata irankortasunaz, algodoi organikoa erabili ez bakarrik, biodegradale txaketa bat egin dugu, eta ba, besten dizula, isia uratik eta ez baina baten membrana erabili barik. Eta gero beste bat da, teknologia erabili dugu, tekito berziklatuaz erabiliaz, baina lortu dugu membrana bat egitea, bost koiztu egiten duena transpirabilitatea orain arte egin duguna konparatuz. Eta lehengoak izan sari adibidez luma birziklatuak erabiltzen. Zuek joan zeinatenean lehengo aldiz luma horrek erostera, zela hartu zeben hori ba ekoizliek edo luma horrek botatzera soia zenek? Ba, joan ginen ideakin ekoizle batera, ze azkenean guk olako proiektu bat egiten dugun bakoitzean, joan bigara merkatura topatzen zerbait ez dagoena. Eta orduan nola hasten gara. Eta kasualidez, juntabar beti jente honarekin dispuesto dagoela gurekin ibilbide hori eramaten. Eta orduan hasi ginen, eurak ez zuten zeuketan, baina ikusi zuten ba, posible zela. Orduan, kopuru txikia zan hasiera baten, baina gaur egun eurak ja produzio handia dakate, ba, erabiliaz beste luma bat. Eta orain gauz, prototipoak edo behian ikusi ditugun erropa horrek danak sortzen dira tailerrian. Zein da toki hau? Zer da? Hau guretzat editzen dugu, tailerra baina guretzat da ba, berrikuntzako laboratorio bezala. Ez? Behian ikusi dituzun prenda bakoitzeko bat kapaz gara hemen egiten. Adibidez, ba, Alberto edo gure alpinistak eta kanpora doazenien euran mendiko buzuak, alturako buzuak eta dena hemen egiten dire, eta luma sartzen da banan-banan modelo bakoitzien. Eta guretzat hemen da ba, denpora pasatzen dugun tokia. Ikusteko aukerarik eukiko dugu lana bai, zelan bai, egiten da ben? Bai. Erronka zailak edo konplexuak behitzen dituzu ez, azkena ba, alpinista oso famatu batek erronka berezisa jarri dutzu ez zuen. Ba, betike problema, baina kasu honetan berak gure dagoen azkenengo espedizio bat itxia estilo alpinoan, eta nahi zuen bere produktu, bere ekipamento osoa 1,5 pisua bajatu. Eta aurreko baten indako busua gauken kilo bat eta 40 gramo, eta eskatu zigun, 450 gramora bajatzea, baina propiedade berdinak izan da. Osa, ezin dugu luma kendu. Osa, luma berdina izan behar du barruan, orduan erronka esan, bat ekido finak erabili behar genuen, pisu gutxikuek prenda egiteko. Eta azken nien, prenda egin du, bialdu genion berari, eta 480 gramotan geratu gara. Eta hori dan hemen egiten da. Eta zein da bere izena? Da, Kazuya Iraide, behar da munduan daukena hiru piolet de oro, munduan dauen bakarra hiru daukena. Eta oso alpinista oso espeziala, oso maju eta gurekin urtietan dabilena. Bane, referentea da alpinismo munduan, baina zuek behar referenteak zarie, ez? Zuen sail honetan. Ba, azkenean demostratzen da, ba, berak eraman duen prenda dan-dan-dan-dana, baita barruen dauen luma, baita kanpuan daukaten materialak, dana birziklatu bat die, orduan. Posible dela horrela, holako kalitatezko produktu bat egitea.
Bueno, Edu, ba, mila esker, Ternuako ekoizpen prozesuak, materialak eta hemen barruan egosten dira gauzak kontatzearen, eta, bueno, zorionak, zelan bikaino itzen dozu, ekonomia zirkular hori txertatzen zuen egunerokoan. Eskerrik asko, dana falta ingo dau. Bai, abela gatzen zaitut, 2022ko neguko denbora aldixea prestatzen. Hori da. Venga, vale. Bairu, eskerrik asko. Eta, bueno, zuek zuen proiektua hori da, ez, enpresetara bideratutakoa, baina norbanako hori, ez, txikitik haundirain aldogun salto hortan, ez dakit, mezuren bat edo badakasun norbanako hientzat. Bueno, nik uste dut, bagabiltzala bakoitza, ez, ba, bai berziklatzen gabiltzen momentutik hasita, hor gure kontzientzia gutxinaka aldatzen ari da, ez, baina nik uste dut, gizarteak be lagundu behar digula eta gizarte hortan enpresak daukate indarra handia. Orduan, enpresak behin beraien produktuei adibidez beste erabilera bat ematen dieten momentutik guk be kontzientzia hori hartuko dugu eta gutxinaka joango gara aldaketa horrek egiten. Nik uste dut bide honetik goazela, baina oraindik prozesua luze xamarra da. Orduan, etorkizunera begira positibotasunez, ez? Begiratzen dozu, baina, kontuan hartuta bide luzia eta gogorra izango da. Hori da, bai, eta gainera gure helburua, eskolatik bertatik laguntzia da, ez? Eta ideia txiki horrek emutia esparru txikietan, eta nik uste dut, gutxinaka, gure ibilbidea hobetzen joango dela, eta gizartearen pentsakera be aldatzen joango dela, puntu hobe bateraino. Eta bukatzeko Baiarako egoera zelan ikusten duzu, Debagoiena beste erkidego, herrialde eta maila goragoko tokisekin alderatuta. Ba, beitu, egia da, gure proiektu barruan, ez, Gipuzkoako agentzia desberdinekin lanean gabiltzala, eta Debagoienako enpresa batzuk ja lanketa hortan dabiltza, ez, bai, ja, diagnostiko bat egin dabe ikusteko beraien egoera zelakoa da, eta, bueno, badabiltza gutxinaka gure laguntzaren bitartez, ba, pauso txiki horrek emuten beraien eredun negozioa aldatu alizateko, orduan oso positiboa dela, esango genko. Oso ondo idoia, ba, mila esker honen berri ematearen. Bale, zuri. Orain Joseba Agirre Zornotzarrarekin egin dugu hitzordua, berak Bilbon ikasi zuen, baina orain Holandan dago eta bertan ekonomia zirkularrari lotutako lanpostua du. Kaixo, Joseba? Kaixo. Nola iritsi zara Holandaraino? Ba, bai, esan duzun bezala, industria teknologiaren ingenieritzako gradua amaitu ostean, Bilbon. Teknologia eta ingurumenaren arteko harremanari buruz gehiago ikesteko asmoz, ba, Holandara etorri nintzen. Hemen ekologia industriala dituriko master bat egin duen, eta orain ba, Holandan lanpostu bat aurkitu dut. Ze aski zure lanpostua zein da? Ba, kotxein enpresan lan egiten ari naz, ingurumen espezialista bezala. Geure lan nagusia enpresek edo erakunde publikoak ingurumenean duten eragina neurtzea da. Eta euren impactua dela eta ba, enpresak aholkatzen ditugu eta eragin hauek murrizteko proposamenak egiten ditugu. Ohikoa da Holandan enpresen barruan garrantzia emotea ekonomia ekologikoari edo zirkularari? Ba, nire esperientziatik ikusi dut interesa dagoela enpresen partetik euren ingurumen eragina neurtzea eta komunikatzea eta alden bezala ba, marketing abentail baten moduan ikusten da. Eta hemen Euskal Herrian, Holanda? Ba, ez daukat informazio hori, ez dakit
normalean gure bezeroak Holandatik datoz, eraikuntza sektoretik, bereziki. Bezero internazionalak ere badaukaguz, baina Euskal Herritik ez daukagu bezerorik oraindik. Eta kontzientzia mailak aztertuta, han eta hemen dagoen kontzientzia zinua ez bakarrik enpresetan, baizik eta norbanakoetan edo politika mailan alderik badago? Ba, nire ustez, historikoki Holandak itsasoaren nibelaren arriskuarekin bizitzera ikasi izan duten ez, ba, kulturalki ingurumenaren arriskuak oso hurbil somatu dituzte, eta uste dut honek influentzia dekoela ekologia arloetan herritarrek duten kontzientzian edo pertzepzioan. Orduan, horregatik uste dut igual kontzientzia gehiago dagoela hemen. Arriskua gero eta gertu hau sentitu eta orduan eta aktibo hau jarduten dugu honen inguruan. Exacto, bai. Bueno, eta ez dakit etorkizunera begira itxaropentsua zaren edo... Ba, bai, bai, hemen ekonomia sekularren arloan egunero daukaguz garapen berriak, enpresak gehiago interesatzen dira euren impactuak neurtzeko eta komunikatzeko. Baina, bueno, behar dena da, ez da bakarrik hau motivazioa eukitea, baina akzioak behar dira, ez enpresen partetik bakarri, baina herritarren partetik eta erakunde publikoen partetik. Zer nire ustez, ingurumen legislazioa oso garrantzitsua da. Eta adibidez hori ikusi da Holandan eraikuntza sektorean hori garrantzia handia izan du sektorea apurtxu bet ekologizatzeko. Bueno, Joseba, ba, mila esker Holandako egoeraren berri ematearren eta hango eta hemengo egoerak konparatzearren. Agur. Eta orain Holandatik Bergarako Arantzadi ikastetxera joango gara, bertan batxilergoko ikasleen iritziak entzungo baititugu. Garrantzitsua al da gazteentzat ekonomia eredu berrira salto egitea. Nirati Gorosabel naiz, ni Uxue Zabalza naiz. Ni Maren Laspidur naiz eta Arantzadi Gaztelako batxi bateko ikaslea naiz. Ondakinak asko murreztuko zian, eta nik uste hori hain beharrezkoa dela, ze mundua gero eta gaizkixo dago, eta bat ezpe ondakinen kulpaz bebai da, orduan. Nik uste dut, kanbio klimatiko hori, saiestungo zebala, o gutxitungo zebala nola baitxe. Eta nik uste dut azkenean atmosferia eta garen itxen dana eta azkenean guri bai da biela afektatzen. Zer azkenean gare bialtzen mundua, basikamente, ala mierda. Zer da ekonomia zirkularra? A. Erauzteko, ekoizteko, kontsumitzeko eta botatzeko eredu linealaren alternatiba da. B. Mundu mailan ondasunen eta zerbitzuen zirkulazioa optimizatzeko alternatiba ekonomikoa da. C. Gizarte kolektibo behartsuenen artean inbertsioak eta zero kostuko laguntzak egiteko politika berria da. Nik zuen A. Bestio? Bebai. Nire dos nao. Bo, ni nola saiatzen naiz. Alita plastiko gutxien erabiltza, izan lehik poltzak, telaskoak erabiltzen, o boteiak erosi harrian plastiko eskuak, erabiltzen boteginak, kantinplorak edo, eta holako gauzik. Eta gero bai etxietan eta berziklatzen da, eta saiatzen ez gauzak berrerabiltzen. Eta zuen etxietan ez da, baina gurean itxen dugu komposta, eta horrekin bezo zeitzera. Ze elementu da garrantzitsua ekonomia zirkularrean?
A. Gizarte babesa. B. Gaien garraioa. C. Produktuen balio bizitza luzatzea. Ez esango nahi, bai. Bai. Ba, C. Nik uste dut justo gure ingurumenean eta plan, gure inguruan bizian jentiak baitzen da bela, baina gero darela buru enpresak eta holan, baina dutela azkenean boteria da zerbait ukitz eta azkenean haute ba, jendiai gero eta gauza geixo saltzia. Tarduan itxe dute, ba, dibes, teknologiako gauzak ez mobila eta itxe dute gero eta gutxi hau duratzeko. Tarduan gero eta jendiak berrixak erosteko. Tola xean eskenean da erendako diru gehiago. Osa, eskenean da dute, nik uste dut da dute da botere bat euki, baina botere hori dute diruak enerakutze. Bai, xe eskenean kapitalistak dira enpresa horrek tena dutena da saldu, gero ez da gehiago orduan hortarako bia dutena bai da produktu horrek ez irautia asko, hola, aportungo dira eta beste bat erosidako dute. Da produktua obia o garestixa, bai, o berrixa. Bai. Noiz erabilizen lehen aldiz ekonomia zirkularra terminoa? A. 1902, B. 1989, C. 2001. Nik uste dut berrixa dela. Nik uste bastante berrixa dela, 2001. Ba. C. Ekonomia zirkulararen ideia Pierce eta Turnerren natur baliabideen eta ingurumenaren ekonomia liburuan agertzen da, ekonomiaren eta ingurumenaren arteko elkarrekintzen sistema bat deskribatzeko alegia. Nik uste gazti asko kriminalizatzen da eskuela, eta azkenean arazoa hau aspalditxu dator, lehen bain, erabiltze zeben materialak eta errekara gotatze eta basuria eta errekara gotatze zeben, da oin gaur egun behintzat hori ez da pasatzen da, nola baitz gu kontzientzia gehiago edo bai dauko, bai. Zentzu horretan. Ze bai, ze bai, ikustu zu gaur egunean, holako gozak eta askoz gehiago berziklau eta itxen dugula, eta enbede jendiak basuria ba, edo gauzak garbitzera dugun eta erreketara eta etxean asko higiene gehiagoko zu. Eta azkenean etxeko gauzak aprobetxo itxuzu, baina... No, eta gainera, oin gaztiak derre gortuta gare horako gauzak ikastera, ze ondori honek denak guk jaso bihau. Hori da. Bai edo bai indiako gine horako gauzak. Baina ontsa, ba, egisa da kotxiek indola, ba, bai, gaur egun kotxe gehiago badarela. Baina azkenean elektrikoa hitza dar eta aldatzen badoia poliki-poliki. Murriztea, berrerabiltzea eta birziklatzea dira egungo pentsamendu ekologikoaren oinarria, baina ekonomia zirkularrak beste lau kontzeptu ere batu ditu. Zeintzuk dira? A. Berritzea, berrekitea, konpontzea eta kentzea. B. Berritzea, berreskuratzea, konpontzea eta berriz diseinatzea. C. Berrantolatzea, biltzea, berritzea eta banatzea. Nik uste dut bedala, zehan ez eta ukentzea eta kentzea. Ba, be. Ba, kaldera ona. Poliki-poliki badoia azte gauza berrixak sortzen eta materialak eta hola baitxa, ba, nola baitx, aprobetxa utxen dira eta nik uste dut hor. Gara ikustu ditxegula material minimoekin, osea, nahot esan. Itxe ditxegula bakarrik ikustu plastiko poltzekin, ba hori plastiko poltzea teletara datozula, telasko poltzea datozula, baina gauza hondixekin eta lan. Eta holako gauza lortzeko baitxe inbertidu inbia eta ba, ez jako asko interesatzen inbertitze horretan, iso da beste gauza batzutan inbertitze. Osea, nik uste dut gu gaztiak gaur egunean plan, askoz kontzientzia gehiagokagula horrei buruz, enlan, ba, gurasoak eta baino. Ze azkenean, nik uste dut ontsen gazte batek saiatzen dela enplan, gero berandako, eta ondakin gutxi hau eta gaztatzen eta lan. Baina nik uste dut hori galetze gatzula, baren esaten moduan, enpresa buruei eta holan, eta erak, justo erak dia dirua dokenak, eta erak inbertuak zuten lan dirua, eta ekonomia zirkularra ba, martxan jartzeko. Ja, nik uste dut azkenean esaten moduan erak ez dute nahi. Osea, azkenean ez guri, ez jau adatu jarruk guri kontzentzia hori, azkenean ere egin gabea jauko kontzentzia, dirua doken nahi. Osea, eren pentsamentak adatu behar dira. Ez bali madi aldatzen eske
ekonomia zirkularra ezin da bultzago, ezin da, bueno, horregun. Channel.